Bueno, Martxelo Otamendi handira jotzeko kazetaritza. Hauxe biografia liburu bat da, eta hemengo protagonista Martxelo Otamendi da. Euskal Prentsa pixkat ezagutzen duenak, badaki nor den, baina esan dezagun Euskaldunon egunkariaren eta berriako zuzendari izan dela, 30 urtez, eta hortaz aparte ibilbide luzea ere egina daukala, telebistan, analista bezala beste hainbat mediotan ere bai, eta pixka bat ibilbide profesional hori jasotzen da biografia honetan. Ni oso eskortutako Garbinekin oso lan polita egin du, zondo bildu du nire bizitza luzea, eta berak esan duen bezala, parte personal bat badu biografiak, bat hasierako nire bizitzaren hasierako urteak nik asko hitzen dut nire lanbidez eta nire jardunez, baina gero hasierako parte horiek pribatuago izan dira, horiek jasotzen ditu. Eta nire ibilbidea jasotzen du, bai profesionala eta baita ere beste zenbait ditugun zenbait ekimen, eta parte hartu duen zenbait gai ere bai, eta oso errez irakurtzen da, eta oso ondo bildu nau liburu.